Aralean, Lurzania eta INR-aren gisan. Alternatibaren zat, bizi mugimenduak bultzaturik, bi urte hauetan, mobilizazio erritarraren ule azkarrak izan dira, eutamak alternatiben erriskak eta lau hilabete osoz antolatu den alternatiba itzulia. Eta hori errakusten digu mobilizazio berpiste hori, azken urte horietan. Alternatiba itzularen eltzean, Parisen irailaren 26an, eta alternatiba Pariseren asteburu berean, hiru ogoi mila pertsona bildu ziren Errepublikako plazan bi egunez. Egazki, hau izan da klimaren aldeko mobilizaziorik handiena Frantzian 2015-an. Zenbaki baino gehiago, momentu azkar horrek gogoak markaturik utzi ditu eta klima mugimendua osatzen duten hainbat alternatiba, borroka eta erresistentzia entzina ekarri ditu. Militante gelanari berri bat, bizikien gaiatu eta biziki deliberatua, sortu eta formatu da alternatiba prozesu horretan. COP hogeita bataren garraian mobilizazio indar handienetarik bat izan da. Egin molde berri bat garatu zuen ere. Akzio non-violent konventean, bortitza ez den ekintza COP hogeita bat, mugimenduaren sortzearekin. Desobedentzia zibileko ekintza ugari gertatu dira COP hogeita bata entzin eta COP hogeita batean batzuetan eunka gelde mobilizatuz. COP hogeita batari bukaera eman zion larrialdi egoera klimatikoa deklaratuz eta munduko osoko erri guziak justizia klimatikoaren alde mobilizatzea deituz. Gaur egun, komunikari da Pariseko akordioan dauden 1.5 graduko berotzearena bezalakoak diren edukirik gabeko helburuak erabiltzea, inoiz baino zilegitasun gehiago emateko mobilizazioei, borrokari, erresistentziari edo desobedientzia zibilari eta bortzakabeko ekintza deliberatuei. Helburu horiek ahalbidetzen duten behar klimatiko egoera alarrikatzea. Estatuek eta talde ekonomiko handiek ez bat dituzte helburu horiek respetatzea ahalbidetzen duten politikak gauzatzen, ondorioak erritarrei eta erriei dagokiei egitea. Frakinga, offshore den petrolio eta gaza, aeroportu berriak, AHT bide berriak, etxalde industrial erraldoiak, merkataritza zentro erraldoiak, laborantza lurren artifizialtzea eta bar bezalako klima zuntzitzaileak diren azpiegitura eta proiektuei oposizioa biderkatuz. Enpresa ekonomiko handietan eta bankoetan presoa eginez, beste pratika batzuk, beste ekoizpen molde batzuk, beste inbertsio mota batzuk eta desinbertsioak ere, eta birmoldatze sozial eta ekologikoaren arloan, autu argi eta bizkor batzuek aldarrikatuz. Estatuen gain presio eginez, klima-energia transizioaren arloan lege amisotzu batzuen alde, erregai fosilei emanak zazkien diru laguntza publikoak gelditzeko eta horiek birbideratzeko enplegu klimatikoaren alde, energia arloan minoritasunaren, sobrietatearen eta elkartasunaren alde, eta berriztagarrien garapenaren alde goazen politikai buruz. Estatu mailako eta Europa mailako belotegi efektu ko gazen usurketan tipitzearen engaiamen duen behikuste bizkor eta mitzutxo bat eskatuz. Tip, Europa eta Amerikako estatu batuen arteko mertakaritza eta merzorako itzarmena edo zeta, kanadareki dagoa, bezalako akordioen geldiaraztea saiatuz desarautze, deslokalizatze politikoak geldituz lanaren eta abertu
aberatasunaren partekatzearen alde borrokatuz, hots langabezia eta prekaritatea borrokatzeko eta era berean klima aldaketa saihesten duen molde bakarraren alde borrokatuz. Estatuei, eskualdei eta udalerriei transizioaren aldeko neurri indartsuak eskatuz. Baita lurraldeari lotuak zaizkien transizioaren aldeko ikerketa eta planoak ere desimertzioaren arloan ekintza zehatzak aldarrikatuz baita jada martxan dauden alternatiben aldeko sostengua politikoak ere. Ez da berantegi borroka klimatikoak irabazteko. Badira jasoiak baikor izaiteko. Klima mugimendua duela bizpairu urte baino azkarragoa da azken urte honetan hainbat garrapein zehatz eta garantzitzu lortu da. Estatu batuan 2015-ko azaroan keston oliobide erraldoiaren proiektuaren aurkako gaitzeko kampaina erikoia eta desobedentzia zibileko ekimenak sortu ziren eta Obama lehendakariak geldiarazi zuen proiektuak. Erberetan Holandian, 2015-ko ekainean epaitegi batek estatuari agindio zion bere erriko beroteki gazi zurketak gutienez euriko 8-5 apaltzea 2008-eko. Ingurumenaren aldeko aktorakunde batek justiziaren entzinera erraman zuen salaketaren ondorioa izan da. Pakistan herrialdean bergauzak gertatu da 2015-ko irailean. Frantzian preso kampaina batek eta desobedentzia zibilekin zek bizik sustaturik besteak beste munduko banku handienetarik den Societe General giberaztetean lortu dute alfakol proiektu klimatizila australian egitetik honen txedia zeraik galierako ahanean sekulako ikaz meategien ustiatzeari bidea egitzia. Geroztik, beste frantzes bankuek proiektu horretan neolako inmersioik ez egiteko engaiamendu hartu dute. Horain, eskoalegi mailakoa da erronka. Bai iparaldekoa, bai egoaldekoa. Nola gure ganatuko digu munduko estatu guztiak eta Europar Batasunak bozkatu duten nazioarteko helburua hots hemendik 2100 urtera beroketa klimatikoa gehi 1,5 gradupetik mantentzea. Nola egituratu behar dira aldaketa orokorrak eta nola gogoetatu eta abiatu oraindanik politikak birmoldatze sozial eta ekologia alorretan. Nola planifikatu neurritasuna, efizientzia energetikoa eta energi berriztagarrien garapenaren arloetan. Nola birbideratu inbertsioak proiektu zuntzigarrietatik transiziorat eta neurri eta enplegu klimatikoetarat. Zein lurralde antolaketa lan eta aberastasunen banaketa politika, bizitegien politika, garraioena, laborantzarena, zein konsumo zirkuitu erredu, zein politika birziklatze alorrean, konponketa alorrean, ondakinen prebentzio eta kudeaketan. Nola murgildu oraindainik ikuspegi orokor horietan, nola antzinatzi horiek, nola kontresnekin, zein alternatibe barekin, zein borroka motarekin, zein oskeporekin. Urtez urte, aspaldidanik asiatik, ELA sindikatua ez da COP21-aren zein egon galdera horiek guztiak agerian ezartzeko eta erantzun kopuru handia ekartzeko. Ondoko urteetan, lasterragotzen eta areagotzen ari den klimaren nahasmenduak honen lehen ondorioek jada ukitzen gaituztelarik erantzun horiek gaurkotasunezkoak eta zaieztezinak bilakatuko ditu. Populakuntza
Populakuntza aktiboaren zako transizio zuzena, enplegu desenteak eta kalitatezkoak sortzea, gizonen eta emakumeen eskubideen errespetua, elikadura segurtasuna eta osasun eskubidea Pariseko akordioaren itzaurrean bai estatu dira. Baina, bat kakos bost gradu helburua bezala, gizakiaren aldeko funtsezko borroka honetan, gure engaiamendu errabaki garriak baizik ez du lortuko, oraingoz paperean idatziak dauden xede soilak besterik ez dien hitzak, errealitatea bilakaraztea eskualegian eta munduan, eta hau ere gure eskuan dago. Hasieran ikuspuntu ez, realitate triste batetik edo beltz batetik abiatu gara, baina ikusten dugu badaudela alternatiba, ikusten dugu badaudela egiten oso positiboa, mobilizazioaren berpiztea, alternatiba mugitu dituen, esan duen arrakasta harrigarria izaten zen duen, eta guzti horrek esperantzaz betetzen ditu, jakinik alternatiba asko eta asko daudela, eta lartzen hasi garela. Pasara askar bat, galderarik edo komentariorik baldima dago, txetxe bide orain egiteko. Ne guztetzen zendeak baik, nabar. Abatzatz. Koko eta bata pasara, alternatiba prozesua koko eta batari begira antolatu zen. Eta, koko baita bat.